Bai, egunon. Datorren urteko aurrekontuak aurrekoen jarraipenak dira gure ustez eta azken urteetan garatu den hiriaren eredua islatzen dute. Bilbo kontsumo objektu eta kontsumorako gunea bezala. Orain arte, eraikuntza eta turismoaren aldeko eredu desaiorrista bultzatu du aurrekontuen gobernu taldeak, hauze da EAJak. Kirol eta kultur ekitaldi handiak, Alondegia, Abandoibarra, Deustuibarra, Zorrotzaurre, San Mames Barria. Datorren urtean, eraikuntza moteldu edo gelditu egingo da, eta naiz eta proiektuak eta planifikazio baino ez egin udalak, eredua berbera izango da urrengo urteetan. Baina turismoa bai, turismoa bultzatuko dute. Hori da gaurko mana gobernu talde honentzat, udaleko EAJarentzat. Hor dago BBKaren edifizioaren erosketa, plaza zirkularrean, 19 milioi euro gaitik. Berton egingo duten AHT-en geltoki ondoan, turismoa bultzatzeko sortuko dute makrobulego bat. Ez bakarrik horretarako, baina batez ere, bai. Hori dela eta jendartea jakin behar du, azken 28 hilabetetan turismoa Bilbon etengabe igo den aldian 6.306 langabe gehiago daudela Bilbon, 110,85 gehiago. Pasatu gara, 20.000 luzetik, 2009ko ekainetik, 26.700 tapiku ura, 2011ko urrira. Estatuko lanbidearen zerbitzu publikoaren datuen arabera. Bilbotar gehiago langabezian, baina hotel eta hostaleritzako batzuentzako moskin gehiago. Hauek dira turismoaren frutuak. Datozen aurrekontuetan geratuko da atzean, berriro, baztertuta, eraikuntza soziala. Laguntza sozialak esate baterako 102,43 jaisten dira. 1.000.000 euro gutxiago pasadan urtean baino. Beharrezkoa deritzogu azpiegiturak inbertsio bezala hartzen usteari eta pertsonentzako partidak gastu. Hezkuntza, kultura, kirola, lanpostu duina, gazteria, berdintasuna, parte hartzea, aukeren berdintasunean inbertitzea bildutik positibotzat jotzen dugu. Zer esan hiritarron aurrekontuetan parte hartzeari buruz? Ez da bultzatzen eta txarrena ez dago borondate politikorik hiritarrok beren hiriaren arkitektoak bihurtzeko. Barruti kontseiluetan gauzatzen den hiritarron parte hartzea guztiz murriztuta dago. Presentzia baino ez delako bilatzen. Hori bai, sail honetako pertsonalaren gastua ia 175%koa da, esanguratsua. Auzoei buruz hitz egin behar dugu ere, proiektuak eta planifikazioa batez ere Bilboko erdigunera daude zuzenduta edota ondoko leku estrategikoak. Zorrozaurre, Garellano, 2007an aurrikusita 45 milioi eurotik 21 milioira jeitsi dira aurten datorren urteko auzoentzako inbertsioak. 142%. Eta urte honetatik urrengora 2 milioi euro luze jaitsi dira. Auzoek beren hiri garapena jarraitzen dute ahasturik handiena jarraitzen. Beste alde batetik, 12 udal enpresa daude, fundazio bi kontuan hartu barik. 118 milioi euroko aurrekontua datorren urterako, eta horietatik 27 milioi baino gehiago pertsonalaren gastuak dira. Ulert ezina guretzat. Zertarako hori, zergaitik, zer bilatzen dute, zerbitzua hobetu,
edo kontrol publikoari eskura ezinago bihurtzen dituzte batez ere pertsonalaren kontratazio sistemak bihurtzeko. Segurtasuna, gure alkatearen etengabeko kezka eta diskurtsoa. Azken 7 urtetan segurtasun sailaren aurrekontua igo da ia 49 milioi euro. 2005an izan zituen aurrekontuak 70 milioi terdira pasatu dira datorren urtean. Eta azken urtean bakarrik 181.000 euro gehiago. Kontuan hartzen badugu aurrekontuek orokorrean 105,25 jeitsira izan dutela, segurtasunerako 76 milioi terdi gitxi gora bera euro izango litzateke, ia 4 milioi euro gitxiago, baina ez, segurtasuna gora eta laguntza sozialak bera. Zer esan euskarari buruz? Guretzat lotsagarria da euskararen tratamendu ekonomikoa aurrekontu hauetan. Pasadan aurrekontuekiko 1,5 milioi euro gutxiago, hau da 122 gitxi gora bera. Eta saileko pertsonal eta funtzionamenduaren gastu arruntak kentzen baditugu, aurkitzen gara 100 eurotik 16 zentimo baino ez direla zuzen gastatzen, inbertitzen guretzat, euskera sustatu eta irakasteko laguntzetan. Amaitzeko, auzoen ahaztura medio eta aurrekontu antisozialak direlako eta parte hartze ezagaitik aurrekontu hauen aurka bozkatuko dugu eta osotasunari emendakina aurkeztuko diogu.